Ongi etorri Odez Irratiko podcast berri batetara. Nire izena Jonathan Miranda da, eta oraingo honetan gure Euskal Herriko Unibertsitatean egindako ikerketa baten emaitzak kontatzera natorkizue. Ikerketaren izenburua, elikagai herritartasuna goi-mailako erakundeentzako hezkuntzaren ebaluazio iraunkorrerako tresna, Euskal Herriko Unibertsitatearen kasua da. Froga esanguratsuen arabera, gizarteriak aurre egin behar die arazo konplexu gisa ezagutzen diren gizarte eta ingurumen arazoei. Hala nola, ur eskasiari, biodibertsitate galerari eta ekosistemen suntsimenari. Arazo horiek larriagotu egiten dira aldakortasuna, ziurgabetasuna, konplexutasuna eta anbiguotasun inguruneengatik, eta garapen jasangarriaren ikuspegia eskatzen dute. Unibertsitateek, enpresek eta gobernuek funtsezko zeregina dute iraunkortasunera bideratutako irakaskuntzaren eta ikaskuntzaren bidez irtenbideak bilatzeko. Arazo horiei aurre egiteko beharrezkoa da garapen iraunkorrerantza aldatzea. Horrela, Munduko Ekonomi Foroaren Future of Jobs 2023 txosten arabera, teknologiak, digitalizazioak eta jasangarritasunak bultzatutako rolak azkar hedatzen ari dira, eta 2015 40% hasi dira trebetasun berdeak. Goi-mailako hezkuntzako erakundeek etorkizun jasangarri baterako beharrezkoak diren gaitasunak sustatzen dituzte, baina iraunkortasunean oinarritutako hezkuntzaren integrazioa mugatua da oraindik Espainian eta Portugalen, esaterako. Erronka nagusiak gobernantza eta garapen jasangarriko helburuak ezartzeak dira. Unibertsitateko langileen artean iraunkortasuna kontzientziari buruzko azterlan ugari dauden arren, ikasleengan oinarritutako ikerketak falta dira, eta horiek funtsezko zeregina dute portara jasangarrirantza aldatzeko. Elikadura, eguneroko bizitzako integrala eta ingurumen eta osasun inpaktuei lotua, lehen aipatutako arazo konplexu baten adibidea. Elikagai herritartasuna, edo food citizenship kontzeptuak, erakusten du ikasleak eragile garrantzitsuak izan daitezkeela elikadura sistemetan, elikagaiak merkantzia batetik haratago ikustea sustatzen baitu. Kontzeptu horri buruzko pertzepzioak ebaluatzeak funtsezko informazioa emango lezake iraunkortasunerako hezkuntza hobetzeko eta unibertsitateak garapen jasangarriko helburuekin lerrokatzeko. Azterketa hori, Euskal Herriko Unibertsitateko 3 kanpusetako 853 ikasleek betetako galdetegi baten bitartez jaso zen. Aldagai soziodemografikoei buruzko galdera itxiez gain, adostasun maila neurtzeko puntu eskala zuten 40 itenek osatzen zuten galdetegia. Galderak modu estrategikoan diseinatu ziren emaitz argiak eta erabilgarriak lortzeko, 4 bloke nagusitan banatu ziren. Lehenengo blokean, gaiaren ezagutza maila buruzko galderak egin ziren, iraunkortasuna eta gizarte erantzunkizunaren edo antzeko kontzeptu batzuen arteko lotura identifikatzeko. Bigarren blokean, parte hartzaileek gaiaren inguruan zuten jarrera ebaluatzen zen, baita iraunkortasunarekiko jarrera neurtzeko ekintzen maiztasunari buruzko galderak ere. Hirugarrengo multzoan, parte hartzaileek identifikatu zuten ze agentek izan zuten eragina iraunkortasunari buruz jarreran eta ezagutzan. Azkenik, laugarren multzoan, bere graduetan eskuratutako gaitasunak ebaluatzeko galderak egin ziren. Ikerketa honen aurkikuntzek agerian utzi dute Euskal Herriko Unibertsitateko ikasleek uste dutela iraunkortasuna funtsezkoa dela beraien lanbide jardunerako, baina beraien ikasketa programek ez dutela behar bezala integratzen. Iritzi hori aurreko azterlanetan ere ikusi da Erresuma Batuan, nun unibertsitateko ikasleek adierazi baitzuten unibertsitateek hobetu prestatu beharko lituzketela jasangarritasun trebetasunetan, enpleagintzetan eta horrelakoetan. EHUko iraunkortasunaren garrantziari buruzko fakultateen eta kanpusen arteko aldeak beste unibertsitate batzuetako ikasketetan ere ikusi dira, hala nola, Errumaniako eta Bulgariako unibertsitatean. EHUn, Bizkaiko kanpuseko ikasleek uste dute iraunkortasunaren arloan dituzten gaitasunak beste kanpus batzuenak baino txikiagoak direla. Hala ere, Ekonomia eta Enpresa fakultatea emaitza hobekiekin nabarmentzen da. Ziurrenik, gizarte erantzukizun korporatiboa buruzko ikastaro espezifikoengatik eta jasangarritasunarekin lotutako gaitasunak garatzeko tresnak eskaintzen dituen IFORT Erasmus Plus proiektuan parte hartzeagatik. EHUko ikasleek gutxien garatu duten azpigaitasuna holistikoa da. Munduari buruz ditugun pertzepzioak etengabe zalantzan jartzea eta ikuspegi askoren kontzientziari eustea eskatzen duena.
Campus mailan, Bizkaiko ikasleek ezagutza baxuago dute iraunkortasun gaitasunei buruz dagokionez, beste campus batzuekin alderatuta. Horregaitik, inkesta bat egin zen elikadura herritartasunari buruz, iraunkortasuneko ezagutzetan eta nahitaezko portaeren desberdintasunak identifikatzeko. Ikasleen intentzio portaeria dagokionez, campus guztietan 3 eremu arazodun identifikatu ziren. Adinkeria, hondakinak eta elikagaien ezaugarriak erosterako garaian. Adinkeria, adinean oinarritutako aurreiritzi eta diskriminazioari buruzkoa da, eta medikuntza eta erizaintzako fakultateen eragiten die batez ere. Horrek iradokitzen du arlo horietan premiazko esku hartzea behar dela. Elikagai hondakinei dagokionez, alferrik galtzea murriztea ikasleek garatu dezaketen gaitasun bat da. Hondakinekin eraginari buruzko kontzientzia handitzen bada. Gainera, elikagaiak erosteko erabakiek erakusten dute ez zaiela arretarik jartzen jatorria, ekoizpen metodoak eta urtarokotasun bezalako faktorei. Hau oso garrantzitsua izan daiteke, izan ere, elikadura sistemen jasangarriei dagokionez, funtsezkoa da elikaien ekoizpen ingurumen gizarte eta ekonomia alderdiak orekatzea. Sasoiz kanpoko elikaien ekoizpenak, urtarokotasun globala izenez ere ezagutzen dana, ingurumen inpaktu nabarmena izan dezake herrialde ekoizletan, hala nola, estres hidrikoan edo biodibertsitatearen galeran. Bestetik, gure inkestetako datuek erakutsi dute kokapen geografikoak ere garrantzi nabarmena duela iraunkortasunen emaitzetan. Bizkaiko kampusak emaitza negatiboagoak ditu Gipuzkoarekin aldaratuta. Akaso, faktore ekonomiko eta geografikoen ondorioz. Ulertu behar dugu, Gipuzkoak aurrekontu bikoitza esleitzen die iraunkortasun politikei eta ekoizpen organiko handiagoa duela. Egindako azterlanaren arabera, azpimarratu behar da, irakasleek eragin txikia dutela elikadurarekin lotutako ezagutzan eta portaeran beste eragile batzuk baino, hala nola, familiarekin aldaratuta. Amaitzeko, artikuluan jasotako emaitzek ondorioztatzen dute egun jasangarritasuna EH1 programetan sartzea ahuleziak ditula, batez ere gaitasun holistikoei eta elikaien herritartasunari dagokionez. Alderdi horiek hobetzeko berariazko ahaleginak egin behar dira, bai irakasle taldeak, bai ikasleak inplikatuz hezkuntza integralagoa sustatzeko. Eta honekin amaitu da gure gaurko podcasta. Espero dut gustatu izana eta beste hurrengo baten entzutea. Eskerrik asko.